Mercedes enpresa handi bat da, industriaren ikurra, baina langileekiko respetuari eta arau demokratikoak aintzat hartzeari dagokionez ere eredu izan beharko luke. Ela Mercedesek uste du egungo egoeran ezin dela onartu enpresaren jarrera. Kontratazioan iruzurnoa dago eta zuzendaritzak lan hitzarmenaren negoziazioa blokeatuta dauka. Horrekin helburu argia du, bere interesentzako akordioari hobea lortzea, langile guztion baldintzen lepotik. Ezin dugu ahaztu, enpresa honek 2016an produkzio marka berria ezarriko duela. Aurrekoa, baina uneko 35 handiagoa. Salmentei dagokionez, merkataritza erregistroan jasotako kontuen eta 2015 urteko kontuen arabera, Mercedesek azken 3 urteetan gorantzen dute. 2013 eta 2014 bitartean ehuneko 24 gehitu dira. 694 milioi euroraino. Eta 2014 eta 2015 bitartean ehuneko 21 750 milioi euroraino. Enpresa oso errentagarria da. Azken 3 urteetan enpresak 191,7 milioi euroko mozkinak metatu ditu. Pesetetan 30.294,3 milioi lirateke. Pertsonal gastuak beste dozen enpresak nahiko dituzke beretzat. 2015ean salmenten gaineko ehuneko 5,54 izan da. Zoritxarrez ordea, datu positibo hauek badute alde ilun bat, enplegu prekarioaren gainean lortzen dira. Aurreko hitzarmena sinatu zenean ere, elak ohartarazi zuen ura enpresara sartzen zirenen lan baldintzak okertzeko tresna bat zela. Urteotan, soldata eskala bikoitz eta hirukoitzak salatu izan ditugu. Lan bera egiteatik 400 euro gutxiago jasotzeraino. 12 ordutik gorako lan egunak, 60 ordutik gorako asteak eta bat. Gainera, enplegu egongaitzarekin. Mercedes langile poltsa bat ari baita erabiltzen. Batzuren kontratua amaitzen denean, besteak sartzen dira txandaka. Elaren iritziz, estrukturala diren postuak betetzeko. Horregatik, uste dugu legebiltzarra dagoela hemen. Uztailaren hasieran, elak egoera hau lan ikuskaritzari salatu zion. Salaketa zertan zen galdetu genuen, eta 3 hilabete igaro arren, esan ziguten ezer zutela egin. Elaren ustez, lan ikuskaritzak ofizioz eskuatu beharko luke, ikusten duenean kontratuetan iruzurra gerta daitekela. Mercedesek, duelain bat urtetik ona, aldi baterako langile konpuru handia izateak, egun 2000 inguru dira, eta enplegu hori finkoez bilakatzeak alarmak piztu beharko dituzke. Ikuskaritzak, ezer ez duela egin ikusirik, elak EAeko Ricardo Domínguez lan eta gizarte segurantzako ikuskaritzaren lurralde buruari bilera bat eskatu diogu. Elak aldi baterako langileekin gertatzen ari diren abusuak amaiaraztea nahi du. Elaren postura berriz argia da. Gehiengoak aintzat hartzea nahi dugu. Gu bere parte izan ala ez. Uste baitugu hori dela langileentzako jarrerarik egokiena. Lan taldeak hautatutako ordezkaritza errespetatzen dutenen ondoan izango gara. Eta unea iristen denean sinatzeko erabakia edukiaren arabekoa izango da. Onartuko dugu langile gehien onerako bada. Ez dugu xantaiarik egingo. Ez da inoren gainatuko ere. Ez dugu gure interesaren arabera jokatzen. Esaterako beharrezkoa den enplegu finkoa lan baldintza txarragoen truke salduaz.